Nik sinisten dut gobernatzen dutenen boterean. Zuk agintzen baduzu batez ere, ezta? Zergatik ez? Zergatik ni? Ez dakit. Ez alda tristea beldurrez bizitzea. Egia, ez da ez erokerragorik. Nahi eta ezin. Gizarteari eskatuko diogulako hauxe. Esateko gobernantzari agintaria izan behar diogula guztien artean, aldatu behar duela gauzak egiteko... Nik sinisten dut gobernatzen dutenen boterean. Asko hitz egiten dutela eta herritarrekin gutxi. Zuk agintzen badezu batez ere, ezta? Administrazio bat prestatzen gabiltza, eta gure aldetikan inola ere ez degula. Zergatik ez? Zergatik ni? Ez dakit. Ez alda tristea beldurrarekin bizitzea. Egia, ez dago ez erokerragoik nahi eta ezin. Eta beratxa banintz, neregin ezkonduko zinake? Bai, Eskerrak orduan txiroa garen. Badirudi bakarrik bi motatako pertsonak daudela. Norabait doazenak eta inora ez doazenak.
Gaurko zoriona, biharko tristura. Aberatsa banintz, nirekin ezkonduko zinake. Bai, Eskerrak orduan txiroak garen. nik sinisten dut. Gobernatzen dutenen boterean. Zuk agintzen badezu batez ere ez? Zergatik ez? Zergatik nik? Ez dakit. Ez ala tristea beldurrez bizitzea. Egia. Zer okerra hori. Nahi eta ezin. Eta aberatsa banintz, nirekin ezkonduko zinake? Bai. Eskola proban txiroa garen. Badirudi, bakarrik bi motatako pertsona daudela. Norabait doazenak, eta inora ez doazenak. Gaurko zoriona, biharko tristura. Badirudi, bakarrik bi motatako pertsonak daudela. Nora baitoazenak eta inora ez doazenak.
esateak. Pisaren arabera, Euskal Errepublikako biztanleak gero eta gutxiago fidatzen dira haien agintariez. Eta beste berriek... Ba, nik sinisten dut, gobernatzen dutenen boterean. Zuk agintzen baduzu batez ere, ezta? Zergatik ez. Zergatik ni? Ez dakit. Ez ala tristea beldurrakin bizitzea. Ez da zer okerragorik. Nahi eta ezin. Aberatxa banintz? Erekin ezkonduko zinake? Bai. Eskerrak orduan txiroa garen. Badirudi bakarrik bi motatako pertsonak daudela. Norabai doazenak eta inora ez doazenak. Gaurko zoriona, biharko tristura. Gaurko zoriona. Biharko tristura.